Eta Saturnora bidaiatuko bagenu? Hau Kike da. Abenturazale amorratua. Izugarri gustatzen zaio bidaiatzea eta leku berriak ezagutzea. Horregatik ideia askizoro bat bururatu zaio. Saturnora bidaiatzea. Bidaia ez da xamurra izango. Lehenik eta behin, Saturno batez beste lurretik 1400 milioi kilometrora dagoelako. Pentsa, egungo teknologiarekin bidaiak 7 urte inguru iraungo luke. Baina berdin dio, pazientzia baita Kikeren ezaugarri nagusietako bat. Hala ere, ara iristean, arazoa beste bata, lur hartzea. Izan ere Saturnoren gainazala batez ere hidrogenoz eta helioz osatuta dago. Bestela esan da, planeta gaseosoa da. Ez dago Kike kontzia lurreratu alizateko zoru irmorik. Eta gainera Saturnon 1800 kilometro orduko haize boladak daude. Zorionez, Kikek B plan bat dauka. Saturnoren eraztunetako batean lur hartuko du. Horiek bai dira solidoak. Berez, milioika arroka izoztu besterik ez dira. Ñimiñoak batzuk eta mendiak bezain handiak beste zenbaitzuk. Baina eraztunez gain, Saturnok interesgune turistiko gehiago ditu. Esploratzear dauden 80 ilargi baino gehiago besteak beste. Ilargi horietako bat Titan da. Lurrarekin batera, Titan da bere gainazalean itsasoak eta lakuak dituen eguzki sistemako txoko bakarra. Baina ez dira urezkoak, metanozkoak baizik. Saturnotik alde egin baino lehen, Kikek Encelado bisitatu behar du ezinbestean, sekretu handi bat ezkutatzen duen satelite izoztua. Ur likidoz osatutako ozeano bat du gainazalaren azpian. Haren kriobulkanismoari esker jakin genuen hori, hau da, ur geizerrei esker. Baliteke gizaki batentzat Saturno bisitatzea ez izatea ideiarik onena, baina euskalo, behar badakikek zorte handiagoa izango du Martera egingo duen urrengo bidaian.